Izenburua da, dinamiko naz hitz egiten azkeneko zati horietaz, zareko datuen kudeaketaz, eta batez ere alde tekniko, edo ikuspuntu tekniko batetik, hau da, zaren pio banatu daude, zaretik zelan hartu daitezken datu dut, zelan prozesatu daitezken, eta batez ere, nik ez egin zuzet informatiko bihurtu nahi, baina zer egin dezake, hor, ultimedian trepatuta dagoen profesional batek, langile batek, informatikako batekin, hizkuntz bera hitz egiteko. Apurbetez. Hau da, jakiteko, nek webune bat daukat, hor pili bat datu dugu. Datu horiek zelan atera egitez, zelan prozesatu egitez. Hizkuntza horiek bat normalizatzeko, standarizatzeko. Eta zentsu horretan, bueno, bidek da, zelan da, arroa osortu egin da. Nik ez dute esango arro berria denik, betiko kontu egiten da. Hau da, bidek da zerait esortu egin da. Gaur egun, nire ikusten doan egin, nire ikusten dutik, gertatu egin dena da, pertsonak datu iturri bihurtu egin garela. Ez dakit informazio iturri bihurtu garen, zibiltzeko informazioa beste maila batetan dago, baina datu iturri hori fijo bihurtu garela. Eta datu iturri bihurtu garen inean, zer gertatu da, hainbat pertsona gaude, ezen ba, informazioak aniztasun handia dauka, guzti zeratuta dago, hainbat zerbitzutan sakabanatu egiten da, eta, bueno, ba, volumen handia dauka baita ere. Orduan, handia hori atzizki hori, guardiatu, atzizki hori, ba hori, datari itxatxita, bide eta kontzeptua sortu egin da. Eta zer da beraz, bueno, ni lagun pionera definituko duke, datuak promesiz prozesatzeko eredu berria. Berria ote da, nire ustez ez, bale, betiko kontua da, bera, zuk datu batzu dituzu, lehen abarein dela mal urte, bazen dituen sistema zahar batzuetan, fitxategirak atera eta ateratzen zinituen datu horiek. Zer gertatu da? Barain, garegungo teknologiarekin, datuak lortzeko, biltzeko, gordetzeko eta prozesatzeko baliabide berriak ditugu. Baliabide berriak ditugu gazetan duanean, makina bereziak dituguna, software bereziak dituguna. Odan, zentsu horretan, bai, arlo berria da, baina betidanek egiten den gauza bat egiteko hori dago, eta batuen prozesatik. Eta zentsu dira niretzako bakurbe berritasen akarri dioten ba, arloak, ba, lehenengo eta behin interneteko datuak hartzerako orduan, oso garrantzitsua izan da webguneek, webapiek sortu izan, eta zango duzu ez duen. Zer da webapi bat? Bueno, badibi bat jarriko izuek, urten egin duela zenetik momentu bat, eh? Imagin azazue, eta, ez da beti izan, irten? Bai, atara da, eta zelan kontu. Ah, dugu, bueno, berdin dio, horrein gortatu guenaz berri hori, horra batzen da, ez? Imagin azazue hori, zenez Twitterreko kontua. Adibidez. Imaginatzen zue, Twitter etxe bat dela. Eta duan, zuek, normalean, Twitter erabiltzeko, hori, aurreko atetik sartu egiten zarete. Eta hau da, aurreko atea. Hora, Twitterreko datuak kudeatzeko, erabili egiten duzue, Twitterren interfase grafikoa. Bale, baina, Twitterren, nire konpitek ateratzen baina, eta baldin manua, hori, etxarrez. Jomera, Twitteretik datuak ateran handi baldin baditu, hau da, nire lagun guztien hori informazio analizatu nahi badot, zelan egiten dut. Aurreko etxera, aurreko ate honetatik saltu egiten manaz, zelan nortu egiten dut, ba, Randi Osonek, Twitter honetan, informazioa zelan dut zelan dut ateratzea. Zer egin dut, esku joan barnaz, Twitter Street informazioa ateratzeko hori zinezkoa da. Bueno, bada, posible da, baina hainbat klik egin dut posible dituzke eta hainbat kopiak dira. Ordan, zer da kaltu terre? Etxe horretan, aurreko teaz aparte, atzeko ate bat dauka. Eta atzeko ate horretatik, zu programa bat, idatz dezakezu programa horrek, du terretik datuak automatikoki atera egiz. Ados, eta duan, atzeko ate horren forma, edo giltza, zelan sartu egiten zaren du terrera, zentsu datu atera ditzakezun automatikoki, hori da, web batean definitu egiten. Duan, hori kontzeptu hori bintzat izan ez da zuela. Twitter, etxe bat. Aurreko atea, zuek erabiltzen duzuen interfazea. Atzeko atea, deitu egingo dugu web apia. Eta atzeko atea horretatik, datuak automatikoki atera daitez. Eta gero, zein da bideitaren inguruan, edo bideita sustatu egin duen beste euskarri hindi bat, ba, sortu izan direla pilo bat software, baina pilo bat, eh? Erabiltzaile mailan, albideratu egiten dutenak datuen prozesakitan. Besteak beste, BFI, DIJS, R, hainbat software dago orain,
erabiltzaile batek, guztiz ezakin nola esan aditu ez den erabiltzaile batek, gauza txikia egiteko, bale, erabili dezake. Orduan, orain, hau kontatuta, nik ez nekien apur bat guztiz zelan dotu, bari begietan enarroa, masterrarekin. Orduan, masterreko horri aldera joan nuen, eta ikusi nuen, bueno, abertzen txuen gure ditu den master horrek. Eta gure egin artean, hiru daude, jarri eta garri, jarri egin dituzuna, dira, komunikatzeko gaitasuna garatu, eta horren inguruan, balea bidea lortzea, multimedia produktuen diseinua, hau da, zuek, azken finean, eurotu egiten dudanetik, produktu bat sortu egiten dudan zuen, eta produktu informazioa da. Eta produktu horrek, nolabait, enkapsulatu egiten duzue, multimedia marko bat eta. Eta multimedia marko horrek, forma asko hartu ditzake. Bazdaki, Twitteren informazioa, eta bideo bat, eta infografia bat, edo dena delakoa. Eta azkenik, zuek ere, eta horrein, lotu egiten dut hor gontzak esan zuenarekin, zuen buruaren meta-analizia egin nahi duzue. Hau da, informazioa analizatzen nahi, eta egin nahi duzue, zuek sortzen dituzuen produktu, zer nolako, etekin nahi duten. Ez? Eta, meta-analizia zuen buruaren. Hori errazioa bat dauka bideitarekin? Baina ikustu bai, ez? Azken finean zintzu dira bideitaren erabilera nagusia. Adibidez, ez dakit, enpresa batetan, komunikabideekin errazioa ez duten enpresa batetan, zertara korrebitzen da bideitaren. Ba, berri emateko, informatzeko, txostena sortzeko, hau da, gertatu denaren, argazki bat ateratzeko, eta ez barri garriko horik ere, gertatuko denaren beste aurre ikuspen bat lortzeko. Eta hori errazioa dut aldago, honekin, banik ez duela ez. Ze komunikatzeko gaitasuna garatzeko balia bidea lortu gaitu dituzte hemen maztatu dut dagoen jendea, orduan hori lortuta dago berria emateko ezaguarri honekin. Multimedia produktuen diseinua hori erakargarri izan behar da, ba, arlo honetan erabiltzen diren softwareak edo teknologiak eta abar, hau da informazioa saltzeko estrategiak, horiek ere, hemendik, ona ekarri daitezke. Alaber, hori, aurre ikustena ere, eta gero bide balago, beste ez dakit nolazan beste maila bat, hau bi egotu egiten dituena, eta bideetan egin daitekena, eta denbora realako analizia egin daitekena. Ez que bineak, berri horre Twitterera joko dut, Twitter niretzako erreka bat da. Ez, gaur koguna ere ikusita, ba, denbora osoan, ura duare horretan. Eta, momentuko ura, zu, momentu horretan, enola betezen da, edan dezakezu. Pasatu egiten bada, berdin, jo, gero zta berere, ura pasatzen jarretu. Duan, zuk ur hori, momentu edo aldi unero pasatzen ari den ur hori, zuk analizatu dezakezu denbora bidean. Bale, hau esan da, gutxi gora bera nik ikusten bidan erlazioa, apurat, urrunetik, gero esango dut ezu zuek, hau horrela ikusten duzuen edo ez. Zeinetekin atera ezake master honetan dagoen jendea, edo matrikulatu egiten diren ikasleak, ba, bi detalien inguruan, bakur bat, edekin dazan, prestakuntza jasuz. Bueno, lehenengo eta behar, informazio iturriak zabaldu egiten dira. Zuek baditu zuek, nire uste, kasetari bezala zuen informazio iturriak. Baina, honek, ez dakit nola esan, espektro hori edatu egiten da, zabaldu egiten da. Orduan, zuen horiko datu iturriak ez ezik, interneteko datuak ere, sartu ditzakezu datu iturri hori eta. Adibidez, basarei sozialetan. Eta, zentzu honetan, zentzu izango irateke nire ustez, ikasde batek izango zituen edo masterretan egongo ziren garronka, ba, ikasde erakutsi, datu iturri ezberdinetatik kataratzeko, bakatu datuak, iturri ezberdinetatik kataratzeko modua. Hau da, nik ikusten dut webgune bat, non informazio gari dago. Pilo bat. Baina nik eskuz informazio hori ezin dezaket kudeatu. Zeran deskargatu dezaket informazio hori? Adibidez, nire Excel bat eta meteko eta nire grafikoak egiteko zintxu, gero, infografia batetan, titulo batetan, edo bide batetan jarritzak edo. Zeran egin daiteke. Berri hori esaten, ez dut esaten, hau egiten jakin behar dena. Hau zeran egiten den ezagutu bentsa. Gero, hori egiten dakien tipo batek inbentzen zelanean, izkuz bera, erabiltzen. Eta gero hori oso garrantzitsua da, datuekin lan egiten basunean, behin, datuak deskargatzea lortzen duzu, baina gero datuak garbitu, antolatu eta bat egin behar dira, integratu egin behar dira. Hau da, normalean, ez dut esango bi data proiektu batetan baizik eta datuekin lan egiten duzunean, proiektu batetan, eneko hau ezakit, berrogeita marra ikrogeia honik. Ena maten du. Eta, bueno, apur bat grafikoa izateko, badibidea jarriko hor, horrein dela gutxi, magisteritzako irakasle batek eskatu zidan, bueno, berak bere ditute Google Plusen komunitate bat. Vale, eta komunitate horretan ari dira hainbat ikertzare eta doktorego ikasle lan egiten. Eta berak esan ziren, bala modurik
komunitate horretatik datuak hartzeko, hau da, ba aldago, atzeko, etxe horretako atzeko aterik? Bueno, ba, kasu honetan ez egon atzeko aterik. Baina horreko atetik ere, datuak atera gitezke. Modu ez dakin nola zan gordinago batetan, edo batetan, baina atera gitezke. Orduan, datuen, ez dakin nola zan, datuen kudeaketari buruz, ba, nik orain, hemen grafikoak ere adierazen dira dena da, nola bai, egin daiteke dago webgune batetan egon daitezke hainbat datua formatu batetan, guretzat kudeatariaren formatu batetan, bueno, hau da zuena, nire ustez, baina, bueno, lan egiteko formatu batetan jarri daitezke. Hau da, komunitate horretan dauden datu guztiak, zurgatu eta emeritzi. Twitterrekin gauza bera, baina Twitter oso nobrezatu bat dago horretarako, zuk lan egin dezakzu, erabiltzera baten datuekin, edo badaukari api bat, Twitterako datuak denbora osoan zehar hartu eta gordetzeko, streamingatu egiten. Orduan, hau adierazan izan daitez, zela webgune batetatik datza deskargatu daitezke. Gero, behin datuak deskargatu eta dituzula, zer egin daiteke? Bueno, ba, datuak aztertzeko metodoak aplikatu. Estadistika, testu analizia, orain oso modan dagoen geolokalizazioa, orain datuak mapa batetan bokatu. Eta ere oso modan eta asko azken aldian asko gustatu egin dena, zare sozaren analizia. Eta zentsu honetan, zentsu lirateke ba, multimedian terbatu ere, terbatzen den ikarra bat zertzako erron, erronkak nire behin ikuskuntzutik, ba, jakitea metoda hauek noiz erabili daitezke, vale? Erabilpen kasuak ezagutzea. Metodak ezagutzea baino, metoden erabilpen kasuak ezagutzea. Eta gero, norbait, ba hori, ausarta bada eta metodo zabatuen analizia berak egin nahi badu, baleiak itea zeintzu tresna dauden, zeintzu software tresna dauden, datu horiek aztertzeko. Eta horren adibide gisa, ba ikusi duzue, lehen tabla hau, ez? Datuak, eta zituen tabla hau. Bueno, tabla horretan datuak daude, baina datuak era gordinan daude. Ba, adibidez, datu horiek hartu daitezke eta sare sozialen analisia aplikatuz hau bihurtu daitezke. Grafo bat, non azaldu egiten den, bueno, behar, honek ez dizu ez ere esango, baina nik esaten baldin badizu, eta hemen daudela, bi pertsona, eta bi pertsona hauek, blog post guzti hauek sortu egin zitu, parekatu, komunitatean post guzti hauek sortu zituztela, eta post hauen eraginez, beste jende gorriz dauena, erakarri zituztela, eta hauek beste post hauekin berdeak, beste hauek erakarri zituztela, hau da, periferian dagoen jendea. Ba, behin ikusi egiten da, kurba, komunitate horrek zena funtsionatu egin zuen. Zeintzu ziren nogo zentralak, zein errotaren zare zuen terminologia erabilena, baina zein zuen pizu handia, zein zuen pizu txikia, zein informazio iturri erakarri egin zuen beste jendea, eta hau modu errazen egin dute. Hau benetan modu errazen egin dute. Bai, demora baina nago. Eta inkluso hori, grafoni, beste huerta bat ematen badiozu, bideo klipetan, atara dezakezu, papur bat, zein izan zen pertsonari nagusiena, zein zuen erlazio izan zituen beste pertsona batzuekin, erlazio hori pizua. Vale? Pizua ez ikuspuntu, ez dakit nola esan, sozial batetatik baizik eta elkar aldatu egin zituzten, mezu kopuru. Honek bai ezer, nola hauek pertsona dira, eta linea urdinak da, bereien artean elkar aldatu egin zituzten, mezu kopuru. Bueno, ba, ikusten duzuenez, webgune batetatik abiatuta, grafo bat atera egin da, eta grafik honek, webguneak ez zuen informazioa moten dira. Eta azkenik, bale, bueno, ba, datuak atera ditugu, datuak prozesatu egin ditugu, baina zuek azken binean, zuek sortzen duzue produktuak pertsona batek kontsumitu egin behar dut. Eta nire behintzat, atzo, hau egiten prestatzen den bilen bitartean, nire behintzat egin nuen, bueno, eta aldizkari batetara, hor interneteko egunkari batetara sartzen da zenean, niri zein zuen duen gustatzen zizkite gire, infografia. Hala, bale, testu ere irakur egiten dut, baina era bizualdean infografia batek edo irudi batek harrapatu egiten zitu. Testu hori, no, azken nien testuak eskatu egiten hau nolabaiteko eldana, infografia zuzenean. Orduan, nik uste dut, ba hori, multimedian trabatuta dagoen pertsona batek, jakin bat duela doberiztu bat dituela alde batetik zenbakia eta beste batetik tendentzia. Hau da, du egin behar garela, doitasunetik, ere dut gara, hor salto egitera. Hainbat aldiz ikusi egiten dira hor
grafiko batzuk, zenbakiz beteak, hor barraz beteak. Bueno, ez da zuko zerbeo da, datu zehatzak egun beharrean, ereduak ikustea, hau garantzua, hau garantzua. Gero, datuak errepresentatzeko beste eredu tipiko bat, taulak dira. Ba, tabletatik pasatu hori esan batik interaktu dutera. Salto hori egun ezagun. Eta azkenik, ba, infografia. Eta zentsu honetan, ba, erronka zentsu lirateke, nire ustez, ba, hori, multimedia trebatuta dagoen pertsona batentzako, ba, informazioa era grafikoan jartzeko dauden teoriak, eta teoria piloa daude. Osa, aspalditik, gertatzen dena da gaur egun badagoela softwarea hori ere arrezean, azken erabiltzera bat egiteko. Eta bestatik, hori, tresnarik ezagutzea, bale? Osa, jakitea, informazio bat zein modutan biztaratu behar den, eta modu horretan biztaratzeko zein txu software tresna bat. Eta azken, eta ja, honekin, nabaitu egiten dut, hau egun horretzatik errazionatuta, ba, mazterrak dituen, bi helburu hauekin. Azken binean, baliabidea dira, ez? Komunikazioa gaitasuna garatzeko eta produktua sortzeko baliabidea. Eta honen inguruan, ba, nik adibidez etxean daukat, Amurrion hor balkoian, temperatura neurtzeko plakatxo bat. Eta horrean, datuak, igo egiten ditut, webgune batera. Bale? Hau egiten duz, nire ikasleei praktika hori egin erazin egin, eta nik etxean probatu egin. Orduan, hau zeo zer esaten dizue eta horrean ez ez. Baina datuak hemen egin da, honera jarri egiten baditut, ba, honi ja informazioa moten duz. Eta gainera, Lontxo komentatzen zuen, markadorekin erlazionatuta. Nik uste dut ere, zuek sortzen dituzun produktuetan, produktuiek nola baiteko difusiorek handiena esan dezatela nero zuela, marka godeta. Hale? Orduan, zelan sortu difusio hori markadoreak barnean izan ez? Orduan, ba, hau oso bezala, internet integratzea, drogo zera jistea, da ba. Orduan, ez da bakarrik informazioa, bueno, datua deskargatzea, prozesatzea, eta produktu bat sortzea bezik eta produktu horrek izan dezala gaitasuna beste hainbat lekutera joateko. Difusioa lortzeko marka galdu gabe. Ze marka galdu egiten bada, berak zaten zuena. Hori ba, kontxo, erreferentzia batzen ari da, zita jaren zen dira. Eta hori da kontatzeko nukana. Berri da nioet, ez dit, ez dut, kasetak bat edo multimen kalatutako pertsona bat informatiko dut behar, nahi, baina izan dezala ikuspegi dut bat.